John Bercout talde oihartzuarrak folk, rock, psikodelia eta indie musika uztartuz oihartzuna izan du. Trying to see what I found on the way. Ezue, lehenengo gauza, nola esan behar da zuen taldearen izena? John Bercout, John Bercout, John Bercout... John Bercout, azkenian edozein euskaldunek esango duken moduan ez, nik uste John Bercout. John Bercout. Bai. Denetikan entzuten da ez, John Bercout, denetikan esaten digute, baina guk John Bercout esaten dugu. Eta zergatik John Bercout? Bueno, iruditzen zaigulako pixka bat gugeana definitzen dula ez, gure identitate moduko bat dela izena ez. Alde batetik keinu bat eginez musika anglosaxoiari ez, dela gure influentzia iturri nagusietako bat. Eta bestetik gu oihartzuarrak gehalako eta transmititzen dugulako ere bai gure oihartzuar izaera ez. Espresio batekin joan beharko dut, hemen esaten dugu John Bercout. Orduan bi termino horiek edo uztartzen dituen izen bat da ez, John Bercout. Seguro hau ez dizuela inork inoiz galdetu. Nola liteke oihartzuko bost mutilek inglesek zantatzea? Ja, horiek gila da, beti galtzen digute. Baina hasi batetik ja oso garbi genuen ez, inglesez kantatu nahi genula, gehien bat ingles musika entzuten dugulako. Naiz eta gure artean euskaraz hitz egin beti, baina oso garbi genuen, inglesez kantatu nahi genula eta ingleseko proiektua egin genula. Baina horrek zeinekin dauka zerikusi handiagoa? Musika estiloarekin edo kanpora ateratzeko aterak zabaldu nahi izaterekin? Bueno, estiloa bai pixka finkatzen dizula hizkuntza batea edo bestea. Eta gero, egia da inglesez, ateratzeko aukera gehiago dituzula, baina askotan ere bai, kompetentzia askoz handiago ere bai. Talde askoz gehiago eta zailago ere bai desberdintzeko beste taldeekin. Eta zuen ustez zer egin beharko litzateke euskal musika gure mugetatik kanpo gehiago ezagutarazteko? Nik uste ez dara ez dula ezer konkretu egin berrik ez. Adibide zehatzak baditugu Berri Txarrak edo Fermin Muguruzabea bezala ez, euskeraz abestuz mundu guzian zehar ibiltzen dienak. Orduan nik uste dela denbora kontua pixkanaka taldiak ateratzen ez, eta baitare muga psikologikoi edo dakaguna haustia eta estilo berritara iristeko gaitasuna izatea eta pixkanaka musika egiten jarraitzia ez, azkenian. Horretaz aparte ez da, zehazer proiektu landua eta kalitatezkoa eta musika originala egiten baduzu, atzerrian eta kanpoan ateak irekitzea errazagoa izango da zuetzak. Eta gure bai naizta inglesez abestu hain, badakagu asmoa aurrea behira, kantak euskera ziteko ere bai, ze azkenin gure hizkuntza ama da ez, eta aterako ditugu. Primizia bat tribuaren berbak saioan, eso eskertzen da. Esklusiban, hemen ematen dizu. Esklusiban, tribuaren berbetareko. Por cierto, Eneko, asko gustatu zait, esan ez tezuna. Asko,